Eguerdi on guztioi, eta elkarrizketa zuzeneko elkarrizketakin hasiko gea, Txolarra irratian zuzenean entzuteko aukera dago, hitzako webgunean bai, eta pixkat testu inguruan jartzeko elkarrizketa hau bi urteatza ingo dugu, ekainaren 11 zuzen ere, 11 kargo hartu zen duten, baina hauteskundeak maiatzean izan ziren, Bilduk irabazi zituen Tolosan, eta gobernua Aralarrekin osatu zen duten. Eta bi urte horietako balantzea ingo dugu Ibai, Tolosako alkatea, Ibai Iriarte, eskerrik asko etortzeagatik eta eguerdi on zuri. Zuei, eskerrik asko. Elkarrizketa honetako galderak jendeak bidali ditu, e-mail bidez eta Twitter bidez, eta orain joken bilatzeko aukera dago, eta saiatuko gea denak galdetzen Tolosako alkateari, eta helbideak esango ditut hasi aurretik eta gero batzen joango gea. Twitter bidez bilatzeko abildua hitza Tolosaldea da helbidea, eta e-mailez Tolosaldean abildua hitza.info. Eta besterik gabe, jaso diteun galderak irakurtzen hasi horretik, ikusi dugu prentxan, beste alderdiek ere bi urte hauetako legealdi honen erdia iritsi zate, bi urte hauetako balantzea egiten aitu diela, zueko bai egin dezute Bildutik. Piskat horren errepaso egingo dugu, motz-motzean. Eta EAJ-akin hasiko gea, gestio falta aipatu du EAJ-ak, bi urte hauetan udalak gestio falta. Inertzia zaritzea leporatu dizu. Bueno, lehenik eta behin, evidentemente bestearen autokritika edo kritika eskatzen denen alderdikeriaren ikuspegitik egiten da, eta hori da nik aspalditik egiten un kritika bat, ez? Udalean ikusi, gu politikan ez gain izan ditu, nire ditzen negozio izan, eta ikusten genuen zan, ikusi nuna hasieratik, ez? Zenbaitetan herri interesan gainetik alderdi interesa jartzen dira, orduan bi urteko balantzetan argi dago bakoitzak bere eragingo dula, ez? Gestio falta eta inertzia, ez nago aldoz esango nik, ezta? Guk aurrekontu baten arabera gestionatzen ari gara. Iruditzen zaigu ezinbestekoa dela momentu honetan, baina kontuak ukita Tolosako udala nola hartu genuen, ez? Zentzu hortan alderantziz, gestioa aurre ikustako diru-sarreren arabera egiten dugu. Eta ez beste modu batean lehenago itutaz duen bezala, ez? Lehenago aldiz aurrekontua ñabardura bazan eta kreditu aldaketan bidez behin eta berriz handitzen zen gastua, ez? Eta hoi guk ez gaudu egiteko preso iruditzen zaigula bardura garanta da. PSOEkoak, PSE alderdiko zinegotzia zorrotzagoa izan da eta balantze egiteakoan oso gaizkia izatela esan du zuzenean, oso gaizki esan du. Aurreztu dela, baina inbertsiorik egin ez delako. Inbertsioak nik aipatu nahiko nuke inorak ikusten zen gauza badala, baina gu sartu ginen bezain pronto, 2008ko ekainean, iraia sinatu genuen irai urrian akordio bat, Larramendi barkatu, Elosegi parkearen desjabetzan inguruan. Hor Tolosako udalak eta Tolosarrak genuen 27 milioiko zulo baten erortzeko aukera edo forma, ezta, eta 8 milioitan itxigen hitzarmena. 2012 urtean 3 milioi batu ziren, eta 2011 urtean milioi bat eurotaz ziten ez, beraz, 4 milioi euro pagatu dira gaur egun arte, ezta. Ondorioz, hori inbertsio bezala kuantifikatzen da, eta horrek egiten duna benetan da udal bat guztiz hipotekatu. Ze 4 milioi pagatu behar izan ditugu beste gauza batzutan gastuak izango ziren, ez? Bai eraikuntzan, bai parkeetan, bai zerbitzu sozialetan, bai etc. Orduan, inbertsioak kontabilizatu behar dira, nahiz eta ez dian kontatzen zian ikusten 4 milioien parke bat desjabetza ia ez dut hori ez? Ikadan atorren oso juridiko batean ondorioz pagatu behar ditugu. Eta oso gaizki horrekin, nola nik eskertuko nuke batzordetara agertuko balira ere, eta kritika hori batzordetan bertan egingo balituzte. Baina, bueno, ulertzen dut eta azken finen gu agintean gaude eta aginte horrek eta gestio horrek sortzen ditu balorazio batzuk, konlekoak eta kontrakoak, bera kontrako balin bada, ulertzen dut, alarea eta girikita daude den artean, gauzak hobetzen saiatzeko. Evidentemente, Tolosa denok ere egin behar dugu. Aralarrek, zuen gobernukideak, balantze positiboa egin du, oroak, baina autokritika ere izan du bere bi urte hontako balantze hortan. Adibide bezala, San Juanetako ejemploa jarri zuen, iaz, laikotasuna ez zela behar bezain ongi gizarteratu, aipatzen zuen, ez dakit... Bueno, Aralarrekin lehenik eta behin, nik uste Tolosak eman zuen pausua izan zala 2011an, aurreratu ginela, gerora EH Bildu izan zen erro horren
hazietako bat izan zela Tolosan, azken finean, kultura politiko antzekoak, baina bide desberdinak eman dituzten bildo politiko elkartu ginen, hemen apostu egin genuen horregatik gaina hasieratik, ikuste guk bintzat gure aldetik eta nik apostu hori egin nik argi nagoatzen egin sortu nahi nuen, osatu nahi nuen gobernua, eta gerora nazio mailan, Euskal Herri mailan, EH Bildu bezala korpuztu da hori, orduan zentzu hortan, nola. Eta bestade, evidentemente, gauza guztiak ez ditugu egiten, eta ez ditugu, baina autokritika oso importante da. Baina laikotasun hori ez zela gizarteratu, ez dakiten. Ez da bakarrik laikotasunarekin, nik uste komunikazioan bai izan dugula gabezia bat. Tolosako udalak bai izan du, sortzen dugun informazio maila handia da, udal dinamikan sortzen da egunero daude berriak, ez? Eta hortan ikuste lehenengo urtean akatsa egin genula komunikazioan ez genula lortu beharrezko kanalak bai zuekin zen, herritarrekin zuzenean sortzen, ez? Eta horren adibide garbi izan zen laikotasunarena, baina beste jarri dizut. Zezen plazan inguruko gatazka, ez? Hor daukagun gatazka segurtasun sailak ez dugula uzten kopurduatik gora sartzen edo ruedoran jendea sartzen segurtasunatik eta ez dugu lortu komunikatzea. Beraz, bai, komunikazioan badaukagu hor zulo bat eta bete nahien gabiltzena. San Juanetara itzuliz, aurtengo ikamika guzti hau prozesioaren inguruan izan zela okerrezenago. Aurtengoa zer dugu ez dute pentsatuta? Aurten aurreratzen dena da, laikotasunarekin aurrera goaz eta guk argi daukagu hemen. Lehengoan, Mujika Uruguaiko alkateari El Paisen irakurtzen elkarrizketa bat, ez? Behan nola etzan izan papa konsagratu zutenean, ez? Vatikanon, behak esaten zulako. Sinizkera pribatu bat dagokiola eta norbera bere izenean jumardula. Guk berdin esaten dugu. Nik ez dut uste nire Elizara jumbarrentzen ingezan nagusira alkaten nahizelako, baizik eta Ibairi alkaten nahizelako. Zergatikan, denen alkaten nahizelako. Laiko, kristau, musulman, hinduista eta Tolosan hori dizken sinizkera guztien alkaten nahizelako. Maila pertsonalean, noski bai ez, baina iruditzen zaigu bai estadua eta kasu honetan, Eliza, baina beste erlijio bat ere, erlijio guztiak banatuta egon behar dutela zentzu hortan. Bi urteko balantze honekin bukatzeko, falta zaiguna Bildun beraren balantzea da. Motz-motzean, tontor nagusiak bi urte hauetan atzea bidetua zein ikuste jozu bai? Gure argi ilun guztiekin, seguraskiz, argi dagona da gu udaletxea sartu ginenean bulego bakoitzaren atean atzean sartzegoen ezkenekin, ez gen ezagutzen duela ere, ez? Ilegalizazio prozesu baten ondorio sartu gara udaletxean, ni zinegotzi izan gabe alkate dizetare ditxi naiz. Eta horrek badu bere aldata eta bere koska, ez? Nik uste gu lehenengo momentutik saiatu gara gardenak izaten, gardentasuna iruditzen zaigu oinarrizko irizpidea eta informazioaren elkartrukak eta ematea oinarrizkoa da irizia sortzeko. Saiatu ahal izan duen neurrin politika sozialak eta rekorte garaiotan politika sozial guztiak mantentzen eta mantendu ditugu. Aurrekontuaren kontrola bermatu dugu eta zentzu hortan ekonomikoki ikuste jardun benetan politia egiten nahi gehala eta benetan kontrolatu dugula udalaren sarreren araberako gastuak egitea eta horren egonkortasun bat ematea, etxean bezala. Ezin duzuna da sarrera batzuk eduki eta gastua ahondigoa izan, ez? Eta bezalde, partaidetza egin bidea, ez? Bai saiatu gara egiten ditugun egitasmo guztietan, gehiago gutxiago, baina eragileak deitzen, mailak sortzen, lan mailen bidez kudeatzen, eta horren arren bidea bai Larramendi, bai momentu enten San Esteban, bai hondakinen maila, baita batzordeetan nola iriki dian, festa batzordeak eta gazte, zein eragile kulturalekin lan egiteko garaian, momentu honetan nola lanen gabiltzen de baita gazte lokalen ordenantza batean, eta hori dena gazte lokalen ibiltzen dian gazte, bizilagun, lokalen jabe eta administrazioan arteko mahai bat eratuta, ez? Orduan, partaidetza beti ditzen zain beste gako bat gure dugu gobernua. Besteik gabe, jaso ditugun galderakin hasiko geha. Ondo? Zorrotza babidea, guain arteko galdera baino, ikusiko zen bezala. Galderak behatzeko aukera bainoken irekita dago, Twitter bidez esan dugu abildua hitza Tolosaldea, eta e-mailez tolosaldean@hitza.info. Eta lehenbiziko galdera Larramendin ingurukoa izangoa, eta honela dio. Tolosako udalak Larramendi kalearen soterramentuaren aurkako jarrera hartu zuen, baina herri kontsultan bozketa galdu zuen. Eskarmentua izan alda herri kontsulta gehiago ez deitzeko?
Ez, a ber, parte hartzea sustatzen daren helburua ez da helmuga, bidea da. Hau da, bidean sujeta sortzen da. Iruditzen zait nahi bintzala Larramendi momentu honetan auzo residenziala izatetik sujetoa sortu dela, auzo izara sortu dela, Larramendiko prozesuan bidez, adibidez, bertan bizi dira eta bizitza doazen auzotar gehienak lortu dute izatea auzoaren eta auzoan egingo zen urbanizazioaren inguruko informazio xehetua, bestela izango ez zutena. Horrez gain, 2012an prozesuaren ondoren, azken urteetan lehenengo aldiz, galduta zeuden festak berreskuratu dira, eta datorren urteako baita gaina jarraitzeko prest daude, auzo elkarte bat sortu da, Arkauten utzi zaien gune bat, dinamika ezberdina sortu dituzte, lantaldea daude, beraz, auzo dinamika bat sortu da, eta guk lehenengo helburua genuna hoxe zen. Hala ere, parte hartzea ez dago soilik lotua, eta ez zaitu iruditzen gaina, realitatea txuri eta beltzezan bezala, ez zaitu iruditzen parte hartze prozesu guzti bozkaketa baten bukatu behar duenik, referendum baten bukatu behar duenik iruditzen zait, askotan, eta parte hartzen mintegietan eta lantzen daren, konsensuak lortzen saiatzen dela, ez? Larramendin egoera oso enkizatuta zegoen eta orduan bozkaketa erabili izan formula bezala, baina ez zait iruditzen egokina da nik iruditzen, eta hau parte egitzen nahitu da nioz nik hitz egin da esaten dizu, beste erabateko formatuak erabili behar dira, ez? Hala ere, deskartatu gabe ere, galdeketak, nik ez da deskartatzen galdeketak egitea, ez da inunik inola, baina adibidez, San Estebanen ematen egian formula beste bada, azken finien konsensuen bidez, auzo etorkizuneko auzoa ere ekitzen egitea eta beste modu bat elatzen egitea. 2 urte pasa dira alkatetzara iritsi zinenetik. Lehentasuna zirudien hondakinen kontuan ez duzu ezer egin. Ez atezatekoa, ez 5. edukiontzia, eta ez ezer. Agintaldia amaitzerako zerbait egingo alduzue? Bueno, bai, eta ez nago ados. Azaldu. Iruditzen zait egin ditugula gauzak, ez dakit ze puntuaino komunikatuak izan dian edo ez, baina bai, komunikatuak ere izan dira. 2000 eta buruz nago, baina hemen hondakinen gaia maila baina jarri genunean, argi ikusten genuen eginela hitz egiten, batez alderdiak egina iritzia sortzen jakin edo ez genekien gai baten inguruan. Ordu lehenengo hau izan zen hondakinen maila eratu. Hondakinen maila eratu zen, nik uste 2012ko udazken aldean edo horrela, eta lehenengo lana izan zuna hondakin maila horrek izan zen, ez barkatu, 2012ko karnabalak eta gero dola martxo aldean eta ekaina uztaila arte lehenengo lana izan zen formakuntza. Hau dena nahi dunak Tolosa ingurumen web horrian dauzka aktak, dauzka bideoak eta dena dauka. Orduan lehenengo lan maila horren lehenengo lana izan zen adituak ekarri zian, 6-7 saio egon zian, bertan formakuntza eskaini zegoen, bai alderdi politiko, eragile sozial, zuzeneko zein zeharkako interesan daukaten guztiei, ez? Eta hor parte hartu zen. Ondoren, nik uste 2012ko udazkenet, edo aurtengo martxotikan, oain arte, edo baita, bigarren mailak martxan jarraitu du eta bigarren lan bat izan dela implementazio lana, hor dago auzo konposta, hor daude karnabaletan hondakin gutxiago sortzeko egintzen kanpaina egintzen bideo banaketa, hor daude kanpaina ezberdinak eta oain mankomunidadetik egiten den birzikatzen bira, hor barruan egin dira 3 tailer Tolosan bertan nola birziklatu beharra esplikatzen, hauek Epan, Abastosen, eta Zarretxen egin dira, hau da, gauzak egiten dira eta egiten jarraituko da, eta helburua sisteman egokitzapen bat ematea. Zertara goaz, sailkapena norberak egin bat du bere etxean, dena dakigu egin behar dugula, baina asko ez dut egiten, zentratan ikusi besterik ez dago. Eta orduan, norberak egitea etxean sailkapen hori, eta sailkapen hori egiten da edo ez egiten administrazioa kontrolatzeko edo kudeatzeko gaitasun izatea. Hoi da, helburua. Baina, esan nahi zuen prozesua luze doala, edo denbora aldetik aipatu duzun guzti hori 2 urte pasadia eta ez da ikusten, orduan zenbaitek pentsa dezake luze doa hau edo hortiken joan daiteke... Bai, nik uste baita noski luze di joala eta adibidez beste leku batzuan sakanan kasu 4 hilabetetan auzin egitatu dagoete eta sistema aldatu behar dute. Baina hemen, eta lehenago ikatzen nuna, hemen alderdi gerra baten sartu gara, sartu dira, sartu nahi zuen aditze forma erabili behin. Eta horrek izuak sortu ditu eta mamuak sortu ditu eta mamuei erabiltzea denboran luzatzea dakar, ez? Eta iruditzen zait guztiz zentzugabekoa izan dela eta arduragabekeria handia erakusten duela
olako gai apartidista batian, ez? Denok gaude birziklapenaren alde egin dezagun alde, gatazka politiko batek hori zakusten saiatzea. Gaiak zer esana ematen du, againikoa da, eta galderak ere bat baina gehiago iritsi zezkigunez, hurrengoa ere gai berdinan inguruan. Eta honela dio. Hondakinak birziklatzea derrigorrezkoa izango dela jakinik hemendik oso denbora gutxira, zein plangintza dauka udaletxe honek, herritarrak formatu, hazi eta kontzientziatzeko. Gehiengoak ez duela birziklatzen jakinda. Bai, lehenik eta behin, ez? Kontzientziazio falta ezakitan gaia, porque mundu guztia dakigu birziklatu bat zegoela, baina gero da kotxeko uina jartzeko, zinturia jartzeko garaian bezala, ez? Dena dakigu segurtasunan laguntzen dula, baina eskotan batzuk ez dute jartzen. Jakin jarri barko luketela, ez? Eta hor dago isun korrezitiboa jarri arazteko, ez? Orduan ezakitan kontzientziazio falta edo nagikeria, utzikeria egiten zuten egiena, ez? Zer egiten nahi da, bazen bezala guaintxe bertan, aurreko biazten egin dia irute hierrak, nola birziklatu behar dan esplikatzeko, bat ere agian jakin ezakiten sektore batuta iritsi gira, udazkenetik aurrera eta hierri egiteako asmoa dago auzo ere, auzo konpostaren bidearekin edo eta hoi garatu nahi da, hau da, zuk jakin dezazun, kudeatzen dezun hori eta organikoa den hori lur bilakatzen dela eta ez dala zaborra ondakina baino, eta horren erantzukizuna daukazula, botatzen dezun kuboak oitza kompostadora, etorkizuneko erraus gailu batea edo eta momentu enten sanblasea eta goierrira bertederoa ez di joan ondakina dela edo bontxarra da, ez? Beraz, hor di joa kontzientzia lan hori, ezta? Jarraitu behar da, evidentemente, lanean, ez? Kontzientziazio lan hortan, ez? Eta horregatik hande baita umeekin ere lanean gabiltza eta asmo desberdin dauzkagu, ez? Oantxe bertan adibidez, jarri dugu Tolosan sistema izango den, ze sistema erabaki egingo duen enpresak edo ikerketa egingo duen enpresan esleipena egin dago haintxa, horrela zen hasi da lanean, ez? Orduan dudazkenetik aurrera ere baita beste agenda bat egingo dugu, horren denaren formakuntza sustatzeko, komunikazioa eta parte hartzea garatzeko, ez? Hala ere, azpimarratu nahiko nuke, nik uste mundu guztia dakigula zer egin behar dugun, falta dena da egiten ez zuten horiek egiten bestea. Tolosako parke eta belarrezko sail asko erabat erreta daude. Zakur jabeek erabiltzen dituztelako euren zakurrek kaka eta pixa egin dezaten. Hori geldiarazteko modurik ez dago? Zakurrek kaka egin dezaten, belazio organurik gabe geratu behar dugu zakurrik ez dugunok? Arruz dauke. Eta askotan ez dira kontuatzen, zerrat, eta hau dira baita aurreko galderekin erantzuten, eta lehenagotik guk ere askotan izan dugun gauza batekin, ez? Ikuspegi kolektiboa landu behar ditu. Hau da, niaren egitean gua dago, eta gu hori Tolosarro gara, ezta? Zakurraren kakaren inguruan eta zakurren kudeaketan inguruan horren arrela jabeak du. Egia da, guk aurten debaita goteitugu eta urtero multa batzuk udaltzainak botatzen ditu. Oso zaila da, topatzea momentuan udaltzainak pertsona, zakurra, kaka egiten eta harrapatzen dianak isuna dute, eta hori gaina... Hain justu horrengo galdera, hoiz esan, isunik ez alda jartzen? Ez jartzen da, eta gaina hortan oso argiako inflexibliak gara. Eta gaina, kasualidadea da, baina lehengoan atxerrekin hitz egiten, atxerre dorri oso alkatordea eta ingerreumen zinegotziakin beha ere gai honekin pixkatzegon nazkatuta, osaian bezala, zer gaina leku berdinetan agartzen dira askotan, eta ez bakarrik belarritan. Planteatzen duzun, txaborra txipan daukaten jakin badakigu zeintzu diren jabeak. Hori guztiek gutun bat bialduko zaie. Bando bat jarrikoa eta prentsa borra bialduko da eta fomentatu nahian, sustatu nahian, zure txakurraren ardura zurea da, mesedez, zaindu ezazu, jaso ezazu behar egiten eta usten duen guztia. Baina hemen dago izanako pixka bat, norberaren burutik ikusi baino, ikusi behar dugula ikuspegi orokorxego bat ikan eta horren gabezio bat dauka izartea. Auzo eta pasako gaurrengo galderakin eta Montesko auzoaz hain zuzen ere, honela jo. Renfe Adif enpresak apeaderoa berritu zuenean, erabat moztu zuen apeaderotik Montesko auzora igotzeko zuen bideetako bat, Goizeder etxera doana hain zuzen ere. Bide hori erabiltzeko prentsa artela erosi beharko litzateke, apeaderoko tornua pasa beharra dagoelako. Zerbait egingo aldu udalak, azken 50 urteetan libre izan den bidea berri zabaltzeko? Lehenik eta behin, behatu marko nuke, egia esan ezakit, pertsona honi esan,
zuzenean, eta horrelako arazoak izan ditzazketen, edo beste modu bateko arazoak izan ditzazketen edozein ni. Udalak bereiei zerbitzu eskaintzeko dago, udalen ateak irekita daude, eta beraz, nik honen gainean ezakik pentsatzen dut adifen terrenoak dianez, pribatuak izango dirala, ondorioz tornoa jarriko zitugula, pentsatzen dut ez jakitasunetik erantzuten egin. Hala ere pertsona hori gomendatzen dut irikintzara jutea eta bertako teknikariei gaia gaineratzea eta erantzun bat jasako du eta saiatuko gineke hala balin bada eta hala aukera balin badago bintzat irikitzen. Azken momentuan jaso dituen beste galdera batzuk bai. Alkate izendatu, lanean hasi eta Jokin Bildarratz eta bere taldeak utzitako izugarrizko zorrarekin egin zenuten topo. Bal dago zulo horri buelta ematerik? Bai, zuloai buelta ematea, baina zuloai buelta emateko eskatzen dena da aurrekontua eta gastu eta sarreren arteko oreka bat ornatzea, lehenik eta behin, eta bi, zorrarekiko ordainketa plan bat burutzea, ez? Bai, eta pagatzen egia, azkenen nik uste sartu ginenetik 2011-etik, 6 milioitik gora euro pagatu da eta gutxitu da zorra udaletxean, bai Parke Losei zentzor biziari dagokionez, ezta? Orduan, bai, pagatzea badago, baina honek sortzen duena da etorkizuneko inbertsioa hipoteka egiten duzu, iraganeko kontua pagatzen zabiltza, ez? Hau, azkenen, guraso zure anai arreben etxean bezala, hau da, norberaren etxean bezala da, zuk duela 2 urte, 3 urte, erosi bale duzu, 2.000 euroko kotxe bat, astakeri bat dut zaitela, eta daukazu 25.000 euroko soldata bat, ez da etorkizuneko gasto hipotekatzen erosketa horrenak ikanez. Udalean berdina, baina askotan nik esatetena, 0 pare barri zizkio. Berriro, hondakinen gaira itzuliz, zuzeneko elkarrizketa dela agerian utziz, honela dio. Ikurrina HT gelditu, ahora, osasun publikoa edo presen aldeko baino, erraustegi minbiziaren aldeko zabor poltsa gehiago ikusten dira balkoietan. Zer sentitzen duzu? Neurri batean ezakit, horrela ikusten du baita alderdi joko honetan batzuek erabiltzen dian tresnekin komunikatiboki zer nolako egunero dauzkagu zenbait medioetan, zenbait komunikabideetan, zenbait egunkaritan koren kontra, errasgaioaren alde kontra, ezakit hor. Gatazkabea hain dago enfrentatutan bakoitzak hartu duen bere trintxera, ez? Eta trintxeratik ezin da egin zuriak edaik, eta bida dazo. Trintxera desegin egin badia zuriak edaikitzko. Orduan, neurri batean pena sentitzen dut, porque boltsa jarri duen horrek adibidez kentzea, ez erresa ez. Aldiz, presoen banderola kenduko dunak argi daukazten bat izango ditzaken ez, eta izango ditzaken preso guztiak etxean izango genukelako eta gustora izango genukelako. Presoen gaiakin jarraituz, Tolosar bat, Goyo Jimenez, gaur aske geldituko da, ondorengo orduetan espero da. Tolosar batzu joan dira bertara, zai daude, fidantza ordaindu 30.000 eurokoa eta arratsaldean edo irtengo dela esan dute. Irtengo da bat, baina beste 100 abertzale espetxean da iesean da baite. Beste Tolosar bat, Berriozola adibidez, 25 urte beteak ditu, baina elkartasun deialdietara oso Tolosar gutxi azaltzen dira. Ulertzen alduzu herritarren jarrera hori? Eta gero Bilbo manifestazio nazionala ditzen dut, onda 25.000 pertsona ekartzen dira, ez? Hau da, Madri batean 6 milioi ekartzen zela. Peioren kasuan, Peio 25 urte espetxean. Nik 30 urte euskat, nik Peio ez dut ezagutzen. Eta nire bezala, herri honen drama da. Gatazka politiko honen familiak hautsi ditu. Gatazka politiko honen ondorioz, milaka eta milaka familiak sufritu dute eta sufritzen jarraitzen dute. Eta honi amai iraman hartzaio, eta honi amai iraman diogu gizarteak eta politikariak, ardura guztiarekin, orduan. Zaitezela gauza berriro gertatu eta ez gertatzeko inbarduna da lehen asko dintzuna lehenengo galderaren erantzunarekin baita, ez? Trintxerak amaitu eta apurtu eta zubiak eraiki. Eta hasi gaitezen eraikitzen, eske bada garaia. Gaur balta bera dijoa, baina atzo atera zen herriko tabernen epaiketaren data jarriko dutenaren esana. 2002ko sumario bat, 2002. 11 urte dago jende bat dago 11 urte amatza, jakin gabe
espetxean urrengo urteak pasako dituen edo ez. Zango jazuz ze egonkortasun laboral, familiar eskaini dezake olako egoera baten, namaik hortan, ezakitzun noiz eman epaiketa, 8-12 urte espetxean pasako dituzuen edo ez. Bada garaia, gari horiei buelta bateko, gartzeko hori buelta bateko. Euskal Herri aske batean, zure burua lehendakari gisa ikusten alduzu? Ez, a ber, ni honean jartu nintzen egoera politiko konkretu baten gatikan. Jakin Tolosa bezalako herri batean, 8 urte, 10 urte gamatzaren ilegal, eta dozenaka pertsona erretatzen duela, ezin ziala aurkeztu eskunetara, eta ni garbian egon zentzu hortan, ez? Nik nire aspirazio politikoak, ni beti hori izan naiz pertsona bat politika guzti izan zio, eta politika aritutakoa, baina ez naiz egon lotua alderdi eta gildo instituzional bati, ez? Nire nago zintun instituzioak apenas ezagutzen, orduan ez naiz ikusten. Gogoratuko dugu zuzeneko elkarrizketa honetan, edozeinek parte hartzeko aukera daukela, galderak bidaliz, eta horretarako bideak bidiela, Twitter bidez, abildua hitza Tolosaldea eta emailez Tolosaldean abildua hitza.info. Eta horietako bat, horrentxe iritzegu, postit bidez lankideak pasadit, teknologia ikusten duzu nola dauken. Eta honela dio, etxe bizitza hutsen ondoren, zen neurri aurre ikusten dituzu, Pentsatzet, etxe bizitza hutsen inguruan zen neurri aurre ikusten dituzuen izango da. Bai, bueno, etxe bizitza politiketan bai daukagu asmoa eta bai da gai bat dute utzi nahi diotena, ez? Egia da baita, herramienta asko ez ditugula udalak Eusko Jaurlaritza dituzula kasu honetan, baina kasualitatea datorren astean Eusko Jaurlaritzako etxebizitza zuzendariarekin bilera daukagu hori buruz hitz egiteko. Azken finean, lehenengo puntua jakin nahi genuena zen zenbat etxebizitza huts topatzen ziren Tolosan. Ez erroldatua bakarrik, erroldatu gabea bakarrik, baizik eta bentan hutsak. Bada jende bat justifikatu diguna etxe hortan bizi dela faktura bidez eta eta guk hori onartu dugu. Behin jakin da, zenbaketeko paketeaz ari gara hitz egiten, bat, iruditzen zaigu Eusko Jaurlaritzak bizigune programa sustatu beharko lukela berriro. Izoztuta dauka, eta iruditzen zaigu ezin dela. Hau da, etxebizitza politika egokiena, egina dagona betetzea da. Hoi da kudeakidea hoberena daukazuna, osatu antolatu bete, eta horrekin kudeatu. Berluna da gehiago egin, baina horrena daukazuna ondo kudeatu. Eta hor, adibidez, ni bai daukate bildu ginen duela denbora bat, eta elkarteakin ere biltzekoa naiz, hor dago biblinda kooperatibaren inguruko hausnarketa bat, ez? Lurraren usufruktua sustatu eta jabetzarik gabeko kooperatiba bat izango litzake etxebizitza guztien jabe, orduan kooperatiba estilo hortan etxebizitzak egiteko edo berritzeko preste egongo litzaken kooperatiba horri hobariak eta incentibo fiskalak eskaintzea, ez? Orduan, agia formula ezberdinak lantzen eta bai da gai bat nire utzi nahiko niokena legaldia amaitu horretikan, ez? Hoi etxebizitza utzi dagokionez, bestalde Euskal Herri plazan orain esleitzen egia 25 etxebizitza gaztentzako 25 etxebizitza loft modukoak, txikiak, alokairu sozialean sustatzeko egitea asmoa, ez? Eginera 5 urteko alokairu izango litzake, helburua izango zen gurasoen etxetikan lehenengo saltoa etxebizitza horiek eta loft horiek egiteko ondoren ja bentazko independentzia bat eskuratu egiteko. Osasun publikoa beste gai interesgarria eta zeresana ematen edan eskualde osoan. Eta galderak honela dio, Tolosaldeko alkate guztiak zergatik ari zarete defendatzen gestio publikoko ospitale eta espezialitateen ambulategia. Iruditzen zaigulako zerbitzuen eskaintzeko era bakarra dela, gestio publikoan sinisten dugu. Osasuna, hezkuntza, oinarrizkoa dira eta oinarri horiek publiko egitzen dute. Irabazi asmorik gabeko enpresek kudeatu behar dituzte eta irabazi gabeko enpresarik handien administrazio publikoa da. Horrela sinisten dugu, ez dago inungo ikerketarik ez dago mundu mailan frogatzen duen kudeaketa pribatua publikoa baino hobea da, ez dago. Kosteak ez dira merkeagoak, eta kudeaketa publiko baten bidez, kudeaketaren erdigunean pertsona gaude. Kudeaketa pribatu baten erdigunean dirua da, eta hori da.
eta hori gure batek ulertzen du. Beraz, ezakit, nik uste arrazoiak mila egon daitezkela, ez? Baita azkeneko 2011ko azarotik konbenioa sinatzen detik ona egon den zerbitzuaren kalitatearen galtzea, ez? Baita induzen egula bioi, subjektiboa da izan daiteke, ez? Baina, oinarrian, kudeaketa publikoan sinitzen dugulako, kudeaketa hobea dalako, eta egiten dugula beste eskualdeak dutenaren berdin izateko eskubide guztiak. Gestio pribatua duen ospitale kontzertatu bat, parekatu aliteke gestio publikoa duen beste batekin, zure ustez non dago gakoa? Guantxe esan dizut. Gestio publikoan erdigunean gizakia gaude, gestio pribatuan erdigunean dirua dago eta irabaz ekonomikoa dago. Osasun publikoaren inguruko negoziaketan nola dago Eusko Jaurlaritzarekin? Bida, duela 1000 hilabete izan genuen Jon Darpón sailburuarekin eta bere ekipo guztiekin bilera bat. Planteatu ziguten, guk udalok baratu nahi izan dugu beti azken boladan krisiaren argudioa nun nahi dago. Ondorioz, genekin jutemak ginen ospitale publiko baten eskarriarekin esan dugu, krisia dago ez dugu inbertsioarekin eskara esan ziguten. Orduan duk esan genuen, eta mozioa pasada du herritatik eta alkateok ere sinatu dugu eta ia herri bat uste fantzen dela jasotzeko. Nuen eskatzen dugun lehenik eta behin, lehenengo pausotzat ambulatorio publikoa, hau da, 2008ko azaroko aurreko gorera itzultzea, hau da, ambulatorioetan espezialitateak egotea, eta gero mahai bateratzean nun negozituko genukeen asuntziaren publifikazioa edo egon daitezken ospitale publiko komarka bat egoteko egon daitezken aukera desberdinak. Bilera hori egin zen, bi mailatan sailkatutako edo banatutako horri hoja de ruta hori planteatu zaien, eta Darponek esan zigun, alkate guztik edo herri guztik sinatutako eskaera hori baleo, behar kasu ingo dukela. Oantxe bertan mozio guztiak jasotzara gaude, atzo neon hitz egiten herrietekin eta falta zaigu esan dako apustet herri badala, baina asko honetan biak nahi zizkio notifikazio guztik eta bia eskaera bat egingo da sailburuarekin eta asko izango nintzake, mahai gainean jartzea 28 herrien eskaera hori, eskatu dizuna daukagu. Hau da, hemen gatoz 28 herri, 28 alkate, esanez, lehenik eta behin nahi dugula ambulatorio 2008ko azaroko egoera aurrera itzultzera, eta ostean guazen hitz egitea publikazioz. Baina lehenik eta behin, diruik osatzen ez dan, zerbitzu horiek berreskuratzea eskatzen dugu. Baiko zaude edo... Ez. Hola, hemen argia da, hemen planteatzen egian osasun publikoaren inguruan Valentzia Madrien experimentatzen egia eta Euskal Herrian experimentatzen ari da EAJ Tolosaldean. Darpón jauna IMQ enpresa ospitale pribatuko gerentea da. Hildo beretik handi jazte denak. Osasuna negozio izugarria da eta PNV negozio pribatzatu nahi du eta negozio horren kliente edo bezero nagusia administrazio publikoa alin bada, ze ondo. Ez orduan, gu presioa egingo dugu eta egingo dugu gure lan eta gure esku dago guztia eskubidean hoi bermatu izateko. Hau da, osasuna publikoa eta gestio publikoa bermatu izan dadin. Baina badakigu krisiaren aitzakipean eskubiak bere agenda neoliberala mahai gainean jarri duela eta PNV-ko egin du. Eta gozakola dira, orduan, izango ditugu kontra eta parez pare izango ditugu, baina kontrasanek mahai gainean jartzea gure ardura da eta jarriko ditugu. Topik zentran ingurun hurrengo galdera, herritarrengandik oso urrun geratzen da. Zergatik dago esku pribatuetan? Ez dago esku pribatuetan. Topik da izugarrizko museo, areto eta gunea. Nazioarte mailan izugarri saritua izan da eta oso baloratua da. Urrun, herritarrengandik urrun, batzungatik oso urrun, beste batzungatik gertugo. Egia da eskoleekin eta gaztetxoekin egiten duten lana nahiko sakona eta nahiko handia dela, ez? Eta bestalde, eskaintzen dituzten zerbitzuak, eskaintzen dituzten emanaldiak, eskaintzen den egitaragua askotan oso kalidade handikoa da, ez? Urrun, agian ez dabako kulturetxa bezala gune bat irikian nun egunero duen tailerrak eta horrela, hori egia da. Baina egia dena da, topik egiten dela momentu batean nun girua dago, gauzari den bezala, eta zorpetzeko albena dago, zebankoa dira guztien duten ere, eta horren gestioa Tolosaldeako bide etxean ikusten ez, ziti. Zergatik, beraiek ezautzen dutelako mundu hori, eta egia da, beraiek ondo kudeatzen ari gara, hori ezin
ezin da kontrakoa esan. Jesu Kriston azpiegitura da, eta azpiegitura horren mantenua beraiek da dute. Eta zentzu horretan ikusten dugu ondo egiten dira. Momentu hortan, oantxe bertan, aurreko astean, dela 2 aste, aurreko astean, hitzarmen berri bat sinatu da Tolosako udala eta ziten inguruan, topiken zestoen inguruan, eta hitzarmen hortan udalak adibidez eskuratu ditu 45 ordu areto nagusia erabiltzeko, ez? Beraz, doain erabiltzeko, baina arte izan moduan, ez? Hori kritikatu izan baita areto nagusia erabiltzeko, ez dakit, Tolosako edozein gizarte eragileek nahi zuenean ekitaldi bat egin edo, ordaindu egin behar zela eta ulertzeak erabazitzen nahi. Bai, eta guri ere ez, Tolosako udalak ere patu egin martzun bere erabilera sustatzeko, Tolosako udalaren jabea, ez? Eta orain adibidez, 45 ordu hartu dira, pixkat guk udalak kudeatu eta doain kudeatu alizateko. Leidor ere kobratzen da, baina kobratzen duguna da bertan dauden lanen dauden pertsonen gastua, ez da beste zer gertzen da leidorrekin askotan udalak bere gain asumitzen duna, ez? Herriko eragile kultura da balmadia udalak asumitzen dut, agon badiri doain da baina ez udalak asumitzen dut. Dagoen krisiarekin, hilean zenbat kobratzen duzu, Iriarte jauna? Jo, hilean esango, nik itzen gizut igual hobeto soldata bruto totalaz, nik kobratzen dut 54.000 euro, osoik. Urtean izan urtean. Urtean, aurreko alkatea baina uneko 35 gutxiago. Eta Tolosako udalea momentuan liberatuta gauden pertsonak, pertsonen soldata kontuan hartuta eta aurreko korporazioa liberatuta zeuden pertsonak kontuan hartuta bat eta bestean arteko diferentzia uneko 54 dago. Orduan, ni ez esartu gauzi hortan nik asko kobratzeten edo ez, nik uste privilegiatua nahizela, daukaten lanenatik. Albidetzen ditelako jende pila ezagutzea, 1000 kontu jakitea, salsero alimatzea lan izugarria dago. Polita da, zure gora berakin, ze 24 orduko lan bada. Eta entzun, eta soldatan handia dukatzen. Halare, ez da hartuko asko gutxidan, ezakit nik argi daukatzen diruik egiten eta oso argi daukate baita ardura maila ezin dela kuantifikatu ditutan. Ez nirea ez nire batena. Eta ez da irakasle batena. Ez da kontuatzen ze ardura daukaten batzu, premio batzu eta zera ezki dauden. Orduan ez hartuko nire soldata 54.000 euro globalki, horri RPF-ak eragitu bat ezkio eta la, eta hoxe da. 2.000 eta 200.000 eta Bonbereneko kideke bidali digute eta argi eta garbi azaltzeko eskatu dute galderan erantzuna. San Esteban auzoko proiektuaren zer nolako lanketa egiten ari zarete? Eta hor bonberenearen etorkizuna bermatu dezake udalak? Utzako bonberenea beti esan dugu, aktiboa da. Argi eta garbi. Bonberenean euskal kulturgintzari eta Tolosako agenda kulturari ematen dio negurtua kristona eta behon deiola. Orduan sinisten dugu benetan Tolosako bombero bertan jarraitu behar dugula. Hortako de baita beste arrazoi batzuek medio ere, baina San Estebanen plan urbanistikoa etorkizuneko San Esteban diseinatzen egitea autotarrekin eta herritarrekin batea, eta hor ikusten dugu bomberoneak bere zatia daukala, gaina parte hartzen egitea. Orduan, bai, sinisten dugu bomberoneak etorkizuna daukala dagoen lekua. Eta sinistetik bermatzea... Nik nire alekin guztiak egiten dira bermatzeko. Baina, oaindikan irigintzan momentu honetan dago hor 1989ko plan urbanistikoa, aurreko udal gobernuan 1000 eta piko etxebizitza egiteko plan berezia egiten nahi izan, justo onartzek ez zegoen eta ez zuen onartu eta guain hasikea beste egiten, beste auzotarrekin egiten nahi garen diseinu honetan, ezta? Honek eskatzen du 2 urteko ibilbidea, baina bai, asmoa da, guain auzotarrekin diseinatzen dugun guztioi, juridikoki lotzen jutea, eta 2 urte barru edo prozedurak dioen moduan repartzelazioa egin eta repartzelazioekin lotuta biltuko litzake. Baina, bueno, ez du da etortzea dauka, udal gobernu bat eta plan berri bat egin eta repartzelazio berri bat egin. Orduan, nik nire aldetik egin beharreko guztiak egingo ditut. Baina, bueno, alare, erantzuna dugu bekela dut. Publikoa izan nahiko zuten, publiko erantzutea eta ala egin duzu.
Azken galdera iristen nahi geha, denborare aurrera dihoa eta langabezian ingurukoa da. Une honetan Tolosaren argazkia zein da eta zer egin da 2 urte hauetan eta aurrerantzean zer egiteko. Tolosako argazkia txarra, besteetan bezala. Txarra besteetan besteleko zen, baina hobea, Gipuzkoa da Espainia estatu mailan langabezi tasa gutxiena da bajona daukan lurraldea. Tolosaldea topatzen da Gipuzkoako maila beretsu hortan, 14,7 uste zalazkeneko datua. Arazo handi bat daukagu batez ere 45 urtetik gorakoekin eta 35 urtetik beherakoekin, baina batez ere 45 urtetik gorakoak ze horiek urte asko zamazen dela nien, ez? Nola dekolokatzen dituzu, ez? Zer egin da? Neurri batean ahal izan ditugun enplegu programak eta sustatu ditugu. Merkataritzan, Tolosan merkaten bidez, oaintxe bertan kale nagusin 4 lokaliko dira eta zuzeneko dendak egin nahi duzen eta komertzianteekin zuzenean lan egiten da, belaunaldi aldaketa gauzatu izateko eta komertzio berria diru laguntzak eskaintzeko, ez? Horre erretengibileko diru laguntzak gogo dauzkagu, ez? Lokal berri bat, aldezarrean lokal bat egitzatik lokalen errentaren gaineko diru laguntza batzuk, lehenengo urtean 25%koak, bigarren urtean 50%koak eta hirugarren urtean 55%koak. Esan dakoa, enplegu programak 6 hilabetekoak direla, hauek lanbide bidez lortzen ditugu. Bestalde, merkataritzan sustatzen egana eta erretengibil bidez ematen diren diru laguntzak hirugarren sektorea, zerbitzutako sektorea suspertzeko. Hirugarrenik, Tolosaldea garatzen den bidez egin den eskualdeko enplegu programa, aurten guk 55 lanpostu batera ditugun duzkio ekainerako. Eta gero, ahian lantzen, baina ikuste ez dana da etorkizuneko Tolosaldearen inguruko hausnarketa estrategiko bat, aurrera begira nola jo nahi dugun, Tolosaldea saraitzen izena ematen diogu. Lehenengo saioa egin dugu, tekniko-politikoen artean da, asmoa dana da irikitzen jutea, alik eta eragile gehien barneatzeko eta etorkizuneko Tolosaldea markatzeko, eta horri begira lantaldeak finkatu eta egin beharrekoak egin. Finantzazioan topaketan, zein plangintza estrategiko horiek gauzatzeko egin beharreko inbertsioak egiten saiatu. Orduan, egia dena da, hoi sukaldeko lana da, denbora da honiko hortan, atzo baita bildute egon ginen, fruituak luzera emango ditu, baina argi daukaguna da, egiturazko krisi batean sartuta gaude, kapitalismoaren krisi batean sartuta gaude, hau zen zikliko bat. Ondorioz egiturazko emaitzak eta erantzuna argia. 6 hilabeteko enplegu programak ondo daude, langabezian dagoenentzako, baina ez dira soluzioa. Orduan, egiturazko arazoi, egiturazko soluzioak bilatu arrezke, baina egiturazko soluzioi irten bidea edo egiturazko soluzioak emai gaineratzeko denbora behar da, eta hausnarketa sakona behar dira eta fruituak hobeak, askoz hobeak izan arren gehiago tabatzen dute etortzen. Eskerrik asko bai, galdera guztiei txukun erantzuteagatik, zintzo. Eta ikusten egon dienei, galderak bidali dituzten guztiei ere bai eskerrik asko eta jarraituko dugu zuzeneko elkarrizketa egin guk ere. Hori da, ni esker eta nizen arte.